Askotan hitz egin dugu bi egun hauetan Go Mobility-n Bain 4.0 programari buruz eta gaur gurekin Aitor Urtzelai daukagu ekintzailetzaren eta berrikuntzaren eta informazio gizartearen zuzendaria. Kaixo Aitor, arratsaldeon. Eskerrik asko menegoteagatik. Ez horregatik. Ekarri diguzu bideo bat iruditzen bazaizu horrekin hasiko gera. Oso ondo. Bind 4.0 is a six-month international acceleration program based in the Basque Country, aimed at startups specializing in Industry 4.0, mainly technologies such as additive manufacturing, robotics, artificial intelligence, augmented and virtual reality, Internet of Things, big data analytics, artificial vision, cybersecurity. Tech startups with tech products or services with application in the focus areas, advanced manufacturing, smart energy, and health tech. We are looking for startups 4.0 from all around the world, which are committed to setting up their business and creating employment in the Basque Country. The Basque Country has one of the highest industrial concentrations in Europe and is positioned as an advanced industrial entrepreneurship hub. Bind provides leading support for startups 4.0, which have completed their technological development and are ready to finalize their service or product and launch on the market. All support services are provided with no obligation, zero equity taken. The differential value of Bind 4.0 is how it connects the startups taking part in the program with the industrial-based companies of the Basque Country. The chosen startups will sign an actual contract worth up to 150,000 euros. With Bind 4.0, you will have access to your first high-level industrial customer from among the partners involved in the initiative. We are fully committed to this program and hope to see you in the Basque Country, where you will find the tools and support necessary to launch your product and ensure business success. Go to www.bind40.com to learn more about our program. Aitor, Bain 4.0 programa industria 4.0-ren arloko startupen euskal azeleratzaile publiko-pribatua da. Aurten bere hirugarren ediziorako deialdia egin du eta bere arrakasta begibistakoa da. Nazioarteko 500 startup aurkeztu dira eta. Baina hasgati zen hasieratik azaldu dezaguzu nola funtzionatzen duen, zer den Bain 4.0 programa. Vale. Bueno, hasieratik azteko, hasi beharko ginateke behar bada azaltzen zer esan nahi duen Bind 4.0 izenak berak, ezta? Eta nik esango nuke hemen alde batetik saiatzen dela espresatzen Basque Industry 4.0 kontzeptua bera, eta beste alde batetik ingelesetik datorren aditzetik to bind aditz horrek asko esan nahi dau, ez? Nolabait espresatzen duelako nahi dugula elkargin jartzea, konektatzea, alde batetik enpresa handiak eta beste alde batetik jaiotzen ari diren startup txikiak. Eta zentzu honetan Bain 4.0 ekimen hau da, esan duzun bezala, ekimen publiko-pribatu bat, non alde batetik Eusko Jaurlaritzak eta beste alde batetik hemen Euskadin ditugun enpresa garrantzitsuenetariko asko, konkretuki momentu honetan 40, eta horra naiz hitz egiten, ba, Mercedes, Petronor, Iberdrola, CAF, Michelin, Gestamp, eranotako enpresa handiak, eta Eusko Jaurlaritzak kolaboratzen dugu mundu guztiko startupei laguntza emateko, ez? Alde batetik enpresa handiek espresatzen dituzte zeintzuk diren beraien beharrak eta beraien interesak teknologiari eta berrikuntzari dagokionez, eta beste alde batetik, ba, startupek eskaintzen dituzte soluzio, teknologia eta talentu ezberdinak, ba, enpresa handien behar eta interes horiei erantzuna emateko. Bi protagonista garrantzitsu ditu programak, alde batetik enpresa handiak, trakzio enpresak, eta bestetik startupak edo enpresa berriak. Zein da bakoitzaren bete beharra?
Bueno, guk enpresa handiei ematen diegun mezua da, beraiei ekimen honetan, Bain 4.0 ekimen honetan parte hartzea interesgarria dela, ze nolabait beraiek lehenengo eta behin espresatu ditzakete zeintzu diren beraien teknologia, berrikuntza, behar eta interesak, eta era honetan egiten duguna da Bain 4.0 webgunean enpresa handi bakoitzaren bideotxo bat zintzilikatu non beraiek esaten duten zer bilatzen ari diren startupetan beraien enpresa handiak hobetzeko. Eta beste alde batetik enpresa txikiei edo startupei azaltzen diegun ideia da beraien zatona dela Bain 4.0 ekimen honetara apuntatzea. Ze ekimen honen bitartez lortuko dute enpresa handi horiek, hemen euskadin ditugun enpresa handi horiek, beraien bezero bihurtzea. Startupek askotan egiten dituzten zailtasun handienak izaten dira, enpresa txiki bat naiz, jaio berria naiz. Nondik hasi, ez? Nondik hasi naiteke, eta nork emango dit lehenengo aukera hori nolabait demostratzeko nire teknologia ona dela, talentua dakoa dela, soluzio interesgarri ditzula merkatuan eskaintzeko, eta hemen egiten duguna da, alde batetik handiei, eman aukera startupen bitartez talentua, teknologia, soluzioak xurgatzea beraien enpresak hobetzeko eta beraien enpresak lehiakorragoak egiteko, eta beste alde batetik, enpresa txikiei, startupei, ematen diegu aukera enpresa handiak beraien bezero bihurtzeko, eta era honetan daukate beraien lehenengo bezero garrantzitsuak, beraien lehenengo fakturazio garrantzitsuak, eta batez ere, startupek baloratzen dutena da, euki dezaketela bezero erreferentzia oso importante bat, beraien portfolioan, zeinek irekiko dizkien, etorkizunan izango dituzten aktivitate komertzialetan, aukerak zabaltzeko, aukerak irekitzeko, ate berriak irekitzeko, erreztasun gehiago izango dute. Ez da, berdina startup batentzat, enpresa txiki batentzat, aktivitate komertzial batean ate bat jotzea, eta zan, ni enpresatxo bat naiz, eta nire produktu eta zerbitzuak eskaintzera nator, edo esatia hori berdina, baina ja Mercedesekin lan egin dut, edo Gestampekin lan egin dut, edo Iberdrolakin lan egin dut, ez? Eta lehen aukera horiek, Bain 4.0 honek eskaintzen ditu. Jaurlaritza eta Esprit aldea dira programaren buru, zein da zuen bete beharra? Gure bete beharra da, nik askotan esaten dut, dantza egiteko pista hori jartzea eta musika aktibatzea. Hemen ditugu bi alde, enpresa handiak eta startupak, eta beraiek nolabait matxeatu egin behar ditugu. Beraiek maitemindu egin behar dira bata bestearen gandik. Gure bete beharra da, dantza egiteko pizka... Celestino papera. Celestino papera, bai, nolabait esateko hori. Baina ja serioago esan da, egiten duguna da, urtean behin nazioarteko kol bat egiten dugu, nazioarteko deialdi bat egiten dugu, Jaurlaritzak, Esprit, eta 40 enpresa handiek batera mundu guztiko startupak deitzen ditugu. Esan ez, mundu guztiko startupak etor zaitezte Euskadira zuen teknologiekin hemen ditugun enpresa handi hauek hobetzera. Enpresa handi horiek ezagutzea nahi zaituztete, eta etor zaitezte zuen teknologiekin eta enpresa handi hauek zuen bezero bihurtu daitezke. Hori startupentzat oso interesgarria da, oso golesoa da, eta esan duzun bezala, baina hiru edizio egin ditugu, hiru nazioarteko kol edo deialdi egin ditugu, eta lehenengo urtean 200 eta 170 startup apuntatu ziren mundu guztitik, 40 piku herrialde ezberdinetatik. Bigarren edizioan, bigarren kolean, 385 startup apuntatu ziren, 57 herrialde ezberdinetatik, eta urten egin dugun 3. deialdi honetan, 524 startup apuntatu dira, 64 herrialde ezberdinetatik. Nola iristen zarete nazioarteko merkatu hortara? Nola iristen zaie informazioa mundu osoko startupei, besteak beste Estatu Batuak, Israel, Erresuma Batua edota Alemania? Bai, egia esan da, era honetako ekimen batek egin behar duena, ondo egin behar duen gauza askotariko bat da ezagutzera ematea eta mundu guztiko leku guztietara iritsial izatea. Hemen estrategia eta era ezberdinak erabiltzen ditugu. Alde batetik, presentazio da aurkezpen presentzialak egiten ditugu, leku askotan egon gara presentzialki ekimena aurkezten, bai Estatu mailan, Madrilen, Barcelonan, Valentzian, Galizian, eta hainbat lekutan egon gara,
eta baita ere internazionalki egon gara Londresen, egon gara Berlinen, egon gara Parisen, egon gara Txinan, egon gara Estatu Batuetan, leku ezberdinetan, evento ezberdinak aprobetxatuaz, bertan tartetxo baten bain 4.0 aurkeztu dugu fizikoki. Eta horretaz aparte, eta nik esango nuke batez ere, marketing online estrategiak erabiltzen ditugu. Sareen bitartez, interneten bitartez, eta marketing online estrategia honen barruan baita ere erabiltzen ditugu, alde batetik saiatzen gara mundu guztiko startupak arrantzatzen sare bitartez, marketing online estrategia masiboak erabiliaz, eta bain 4.0 hau era masibo batean ezagutzera emanaz, baina baita ere saiatzen gara esaten dana peska konkaina, ez? Antzuelo bitartez baita ere startup konkretuak arrantzatzera joaten gara, identifikatuaz non dauden inkubagailu interesanteak, non dauden startup foko interesgarriak, azeleragailu interesgarriak, eta bertan ere ba, marketing estrategia online ezberdinak erabiltzen ditugu, ba, masiboki egiten dugun bezala, ba, banan-banan ere startup interesgarriak deitzeko eta bain 4.0 hau ezagutzera emateko beraiei. Arrantzale papera hau ezinbestekoa da startupentzako, lehenengo aukera hori emateko, eta espero dugu startup gehiago apuntatzea programa honetara eta azten jutea zuentzako ere oso aberasgarria izango delako, seguraski. Seguru baietz. Azkenean eranontako ekimen bat guztiontzakona da. Euskadin ditugun enpresa hundientzako ona da, ze startupen bitartez beraien enpresak hobetzen dituzte. Euskadin ditugun startupentzako ona da, ze honen bitartez beraien lehen bezeroa hundiak lortzen dituzte. Eta baita ere hirugarren onura badauka, ze kanpoko startupak Euskadira erakartzeko aukera ematen digu baita ere. Beraz, guztiontzeko ona denez, ba, espero dezagun guk ere handitzen eta hobetzen jarraitzea. Noski baietz, eskerrik asko Aitor eta eskerrik asko elkarlan hori sustatzeagatik. Oso ondo, eskerrik asko zuen. Mila esker egoteagatik hemen.